Illorretan, Olgau. Illorretan, ume eta gaztetxoentzako ez dago ia espaziorik eta daudenak oso leku desegokian daude, eta oso kudeaketa eskasa dute. Uste dugu beraientzako egokitutako espazio duinak behar dituztela, ludoteka bat behar dugu. Horrez gain, erabilera anitzeko gun estali bat ere beharrezkoa dela uste dugu. Herri batek bizirik iraungo badu gazteak herrian mantentzea ezinbestekoa da. Herriko gazteek gune autogestionatu bat behar dute. Beraien aisialdirako ez ezik, herriko elkarte eta eragileek ere bertan izango lukete harrobi bikaina. Illorretan, kirol instalazioak herritarrok erabili ahal izateko moduan egon behar dute. Honetarako, ordenantza bat beharrezkoa da, instalazio hauen erabilera garden bat arautzeko.